lehenik komentatu nahi nuen, zergatikan egiten ditugun topagune hauek. Askotan, Eusko Alkartasunan barruan, iparraldekoak gutxi zekiten ze gertatzen zen hegoaldean, noiz ziren hauteskundeak, nola gauden antolatuta, eta hegoaldekoak gutxiago genekigun ze gertatzen zen iparraldean. Badakizute orain hemen hauteskundea daudela? Iparraldekoak, bai, hegoaldekoak, zein daki? Kanpainan daudela. Eta atzo hemen ekitaldi bat izan duzela. Hegoaldekoak inork, seguraski. Orduan, ondela 21 urte, hasi ginen, hegoaldekoak eta iparraldekoak pixka bat esaten ze gertatzen zen hegoaldean eta ze gertatzen zen iparraldean. Loturak pixka bat estutzen. Gehiagire ez, bestela itoi balikoa eta minan, lotur horiek estutzen, jakiten iparraldekoak ze kezka dituzten, hegoaldekoak ze kezka dituzten, eta elkarren berri jakiten. Bandera 20 urte hasi ginen, eta hau izango da segurazki laugarrena. Bi egin genituen Oiartzunean, bestia Lemeten, esakan. Eta hau izango da laugarrena. Ez genuen behin ere iparraldean egin, eta beti izaten genuen olako itzalditxo bat, bi aldeetako historion batzuk edo lotzen dituena. Nik nahi nuen hitz egin pelotari buruz, baina esan ziate, pelotari buruz, zertako. Zer lotzen gaitu gehiago? Olako komentsareak adibidez. Ni ez naiz historialaria, ez. Ez naiz ikerlaria, ez. Historia gustatzen zait, eta ikertzeare gustatzen zait. Eta orduan, askotan, juten naiz zenbait tokitara eta aurkitzen ditut dokumento batzuk, aurkitzen ditut personaje batzuk, eta personaje horiek dira nahiko ahaztuak. Ahaztuak edo ez dakigula horien berri. Adibidez, gaur ere honean gogoratu nahi nuke, gaurko ekitaldi hau egiteko azaltzen gara hiru, Miren, Xebe eta ni. Gure atzetikan hor batzuk ere lanean aritu dira. Iker, Iria. Horiek ez dira azaltzen, baina hor daude. Andoni ere, bai. Andonik ere eman digu informazio pila bat. Nere alabare, bai. Nere alabak ez bat ditz lagundu gaur hau dena montatzen, baina ez dira azaltzen. Ez Andoni, ez Oiane, eta Oiei ere eskatuko nioke mesedez, txalo handi bat. Denak euskera zuretzen diazue? Denok ez. Inglesez ez dakit, frantsesez gutxi. Orduan, gaztelaniaz. Bueno, comentaba, es que si no se nos van a ir, no vamos a comer a la 1:30, comeremos a la 1:30 de Canarias. Orduan. Bakarrekan frantsesez daki denak, ez, euskaraz ikusten dute denak. Vale. En castellano un poquito, decir que hace 20 años iniciamos un encuentro entre afiliados de Eusko Alkartasuna de Iparralde con Hegoalde y porque muchas veces los de Hegoalde los de Iparralde no tenían ni idea de lo que pasaba en Hegoalde y los de Hegoalde sabíamos menos de lo que ocurría en Iparralde. Entonces hacíamos estas reuniones para intercambiar información, para intercambiar las preocupaciones y luego en todas estas reuniones hacíamos una serie de charlas que unieran a personas de Iparralde y de Hegoalde. Entonces, 2 se han hecho en Oiartzun, 1 se hizo en Lesaca y esta es la 4ª que hacemos aquí en Pauso.
Y sobre todo, lo que voy a hablar es sobre personas que en los libros de historia no aparecen o muy poquito y que a mi entender han tenido muchísima importancia en todo este tema. Orduan, horietako lotura ditoko bat, bi Euskal Herriak lotzen dituen zerbait, Comet sarea dugu. Batzuek ez dakigu zer den Comet sarea ere. Algunos no sabemos ni lo que es la red Comet. La red Comet... Sí. Bai. Vale. Eso ya es. Ya está. Hola. Red Comets, Comet sarea da sare bat batez ere hegazkinak edo pilotoak, aliatuen pilotoak etortzen ziren Europara, batez ere Frantzialdera edo Belgikaldera bombardeatzea Alemanen posizioetara. Askotan alemanak bota egiten zituzten hegazkinak, baina pilotoak salbatu egiten ziren. Alemanak desiatzen egoten ziren pilotoak harrapatu, torturatu eta informazioa jasotzeko. Orduan, sareak montatu ziren, pilotu horiek alemanen eskuetan ez erortzeko eta Gibraltarreraino eramateko. Hau da, sare bat, persona batzuk, pilotu hartu eta Gibraltarreraino eraman. Asko uste dute bakarrikan sare bat zegoela. Comet, ez. Zegoen bestea, PAO. Ezagutzen duzute PAO sarea? Bestea bat zen Sherburn, beste sare bat. Ezagutzen dugu? Ez. Bazeuden. Orduan hemen pixka koloretan ikusten da, gorriz dela Cometena, PAO da bestea, eta bestea da Sherburn. Hori dira, bazeuden gaiora, Bazeuden, asko zuen. Baina, importanteena, seguru aski, behintzat gehienak azaltzen direnak dira hiru horiek. Baina Euskal Herritik pasatzen zena bat, Comet. Eta orduan, zer egiten zuen Red Cometek? Hemen ikusten duzute Bruselas aldean hasten da, Parisera eramaten dituzte, normalki trenez edo autobusez edo kotxetan, gero Parisetikan hemen jartzen du Burdeos daz, normalki Baionaino, Angeluño, hori? Hor Baiona Angelu jartzen du, nioen egoitzun, eta orduan, Angelutikan pasa behartzen Donostira. Bi Euskal Herriak lotzen dituen, enkargu hori, hasiko naiz esaten nola hasten den. Alemanak sartzen dira Bruselasen, 1940an. Brujasen, eta batez ere jarri dut emakume hau, Didi de Jon. Endoni, neska, batzuetzako neska, bestetzako peskaila, eta emakume honek hartzen zuen hilabeti Parisetikan eta eramaten zuen Donostiraino beti fijo. Orduan, bera Bruselaskoa zen, ikusten zuen ospitaletara eta zauritu asko eramaten zituztela. Bruselatikan pasatzen dela Brujasea, ikusten du ere
pilotu asko eta zaurituta eramaten dituztela ospitaletara, eta orduan pentsatzen du, zerbait egin behar dut. Eta beste personakin batzurekin batera, montatzen du red komunitate, red sarea. Red sarea egiten duena da, beti denak Parisera eraman. Eta Parisen nola leike, hau beste aleman izan da.